Baina ziri bigarrengo eskabidea egin jakonetik laster, arase joan ziren goizean goiz, egun guztia bertan emon behar ebalata, beste askoren artean geure ezagun batzuk. Izkiloz dunen nagusia, indianoa, lantegiko jauea eta ontzi agintari zarra. Hau eben guztien buru, ia mutilak hasi zen esaten heldu zirenerako. Ekin danok lanian, hemen ez dago ostaturik eta itsasoari kenduten deutzaguna jan behar dugu gaur. Oraintze ikusiko da bizi izaten atara aldaikegun. Zu, Jose Antonio, eskuzurde hartuta, zoaz harakoan dagoan atz lerdenaren gainera. Ia arrain batzuk ekarten dozuzan. Zu, Fernandez, beste alde honetara, ta etzaite etorri lupina bibarik. Hortze egon behar da bie, eta badakizu guztiz ederrak dirana. Batek egurrak batu eta zua egin daiala eta besteok gura dozuen tokietara joan zaiteze. Ni ura behian dagoen bitartean lanpernatara noa. Oinetakoak kendu eta prakabarrena gora jaso zituanean, ezkerreko galtzarpean zorrotxoa eta eskumako eskuan burdina luze bat harturik, hasi zan lasterka, atzetik atzera, lagunetik alden duten. Bekian itsas gizon horrek nun egozan lanperna zulotik onenak, baina ezeban gura beste inok jakiterik urrengorako be. Eskutuan euka gura zituan berak idorotako lanperna gozoen zor lekuak, umeak txoriabia inori esan barik eskutuan euki oi daroen antzera.